piramidak. Baserritarrak makila hartu, erdian jarri, eta moztutako belarra eta bildutako lastoa bertan pilatzen du. Ongi, eta zertarako egiten dira? Alaxe, abereek negu luzean zehar, elikagaia izan dezaten, Belarrak eta lastoak ondo mantentzen dira. Aizu larga bizta, orduan, zelaietan ikusten ditugun plastikozko borobilean dioiek zer dira? Gaur egun belarra alaxe pilatzen da. Bai? Bai, makinekin egiten da. Izan ere, baserritarrek lan asko egiten dute eta modu honetan zertxobait arintzen zaie. Larga bizta, egin guan dugu bat handi handi handia! Iepa! Iupli! Bota, bota! Lagunok! Badakizue, bidali guzue, belarrez egindako meta baten argazkia edo marrazkia! Eta gure webkunean jarriko dugu irrienlagunak.comen. Irrienlagunak.com. Ikusi, ikusi nolakoa diren!